Arratzaldeon deustu, segiro itzela, hilean iru aldiz onan atorrela. Jadanik iritsi da gaur behar, azterketa bat talor gutxi ko gaualdean utzita gure herrira korrikak ere egiten dunez bisita. Saioa bukatu aurretik ez garen joaten korrika, ez garen joaten korrika. Arratsaldea pasatu dugu eguzkiaren argira, kulturretxean sartu gaitu zen, hemen areto erdia. Azken batean gure hizkuntzaren patua ere hori da. Euskera joan beharko baitu, gerizpetik eguzkira. Zuek presoren zuteko, eta gu preskantureko, ganera palazioa daukau, erasun hobeto. Honek merituareko, lotzak itxita perfecto, Ramonika Jaleko tabernatan, ba, arratzaldeko sortzide bueltan, bai? Topo ingo duzue, eta kontue da, alkarredi konteko zazue, bakotxeak ze asmo dekun horretarako, azte bururreko. Bertzo, ba, dragon. Deustura aiegatu naiz, urteroko delako urtero pasatzen baitut deustuarrekin edarto, ta noski zita jarrita gaurko biharko ta etzirako, baina ez dut urik edango eta bertsorik
Gorriak ez datoz, ta gure herrira horren maiz, ea zer egingo dudan, ez dut pentsatunik garaiz. Gauza bat argi dut dantzatuko, dut doinuta kantu alaiz, eta txupina bota aurretik, gogoz kontra, gogoz mozkortu eingo naiz. Azken aldian ditut nik arratsalde gau lasaiak, bi ume txiki ditut nik, ta aparte ditut jaiak. Mikel Tainare segiko ditut, juerga ta alkohol usaiak. Horrela oroitu gura nituzke, nire uniko garaia. Nik bestoturik edago eta irukaina hartu, ta gero txosna unien gerri mobilu antzatu. Igual amatxua zarratuko da eta beraz parkatu, bai alala baina alala espaldiko partez gurako nekeliak. Horrein salto egingo dugu, bai? Ostiraletik Domekara. Ez duzu elkar ikusi Ostirala arratzaldetik, eta Domeka arratzaldea da, eta laurok topo egin duzue Deustuko ambulatorioan. Azaldu alkarri, zergatik zaudute bertan. Laukotea izanik, hain atipikoa, guztiz apurtu dugu, guk jaien mitoa, gaztek parranda estereotipoa, baina nik lagundu dut zahar mutikoa, ajuriak arrapau dauko maetilikoa, ajuriak arrapau dauko maetilikoa. Talean egin dugunez topo guk, koma etiliko hartu egin duzu ibontzuk. Oianak ere kainata eta kali batzuk, enare horri bilizen ginebra gatz zurrut, tanik txosnan lanean atzarra batu dut. Tanik txosnan lanean atzarra batu dut. Ezkinen ikusita ez izan ardura, nien nintzen mozkortu diozun modura. Juergagatik ez da daukadan logura, bi karritoi tiraka gure Ibon eldu da.
gazteak konjuntibitis zarrak kalentura. Gazteak konjuntibitis zarrak kalentura. Ardi dauen euela nik larrei ligatu, problemi eukin euen ta kontuten hartu, kubatan izotzagaz ez tasten osatu, naizta atzo gehiegi ni esarduratu, dantzalarrein euen tankie Mikel eta Oiana ikaskidea zarete unibertsitatean. Mikel karreran hasi berria zara. Nota honak dituzu helburu eta hori dela eta ekin ta ekin ibiltze zara beti. Oiana berriz amona zara. Eta jubilatu ostean ekin diozu karrera egiteari. Lan bat egin behar duzu elkarrekin. Mikelen helburua da erritmo bizia jarri eta nota itzela lortzea. Zuko jana, kontua lasai hartu nahi duzu. Klasekide bezala egin dugu zita, lan bat egin beharra da gure praktika, egin beharko genuke gutxika gutxika. Importanteena da portada polita, importanteena da portada polita. Lana batera iteko egin dugu paktu, hor jarri zara atento, ordenadore hartu. Baina oian aizu berriz zaerratu, horko botoi gorria iltzaltzeko daizu. Horko botoi gorria izazeko aizu. Ni frankismo garaian ikaslean nintzen, ta orduan desberdin ginen ez ibiltzen. Ordenadoreana nitzat gehiegi zen, erakutsi eidazu gorra erabiltzen, erakutsi eidazu gorra erabiltzen. Saia gaitezen behintzat lana ateratzen, jakene amona biok hemen gauden. Aspaldi zenituzten zutabeak erein, behintzat bahaldakizu interneta zer den. Behintzat bahaldakizu interneta zer den. Thank you.
bai, noizbait egina dut. Bertan lantxukunik, ez pentsa ez dudanik. Facebooken lagunik, ta zure galderari zuzen erantzunik. Peliporroak bertan ikusten ditunik. Peliporroak bertan ikusten ditut ni. Aurrera goazenez, gu pausurik pausu, talekzio berri bat, berzuk eman didazu. Lanera bueltatzeko egidazu kasu. Pornoa ondo zer den, oian adakizu. Pornoa ondo zer den, oian adakizu. Urtetan zehar nago, horren zoriontzu, talanerako ere, gaztekin gogotxu, bale aztiro goaz, taztiro zatozu, baina nire asko ikasiko duzu, baina nirekin asko ikasiko duzu. Zuek biok bikote hasi berria zarete. Gaur egingo duzue lehen afari erromantikoa. Ibon, barazki jale sutsua zara, baina enade benentxeida sartu eta plater bakarreko menua aurkitu duzu. Enaderen familiakoek eizatutako basurrea. Ni oitua nagoia menu bejetetan, afari romantiko bat gaba honetan. Gernikakoa nauzu diotzut benetan, alambe basurderik nire eiat guztetan. Aurrekun egon nintzen ibon pentsaten, ia nire bikotie biko bejeta eteben, baina gure txekue ezin da leseten, bartian basurdie, ai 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 ai, baino ez da jaten. Adirie jatuztetan, zuk ipinikoan, berenjena kalabazin dogu betikoa. Agin artean okela ez dut begikoa, ta hori ez da oso erromantikoa. Ibondo guain perfecto eta informale, eta askotan pentsaten dut hau ez da normala. Neure bururi esan holandala dela. Erromantikoa ez, ai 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 ai, baia naturala. Zurea prestatzen zure kariñoan, naizta jarri diozun alako mimoa. Postrean sortuko da gure seismoa, geroko utzi zure kanibalismoa.
postrien kontu hori entzun dut askotan, baina ez dugu eitzen guk inguru hontan. Ibon hartu kontuten, dinotzut benetan, ostino geran oie, ai, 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 baian hilotan. Aspaldiota Bilbo eta Euskararen arteko harremana lantzen ari zara. Itzaldi batzuk mantituzu eta orain dela pare bat aste edo nire amaren idea dokumentala aurkeztu zenuen Deustun bertan. Hona hemen galdera zerrendatxo bat. Nola ikusten duzu Euskararen egoera bilun? Zer egin dezakegu egoerako hobera egin dezan? Zer etorkizun espero duzu? Euskal gintzaren bide luzea, zein ote den begiratu, barometroak ere ekartzen ditu. Urtero hainbeste datu, jakintzan antza pixka bat badugula mejoratu. Erabilera alanta guztiz apurtxu bat ataskatu, baina pixkana aurrera goaz, ez gaitezen fustigatu. Apurka-apurka aurrera doa, euskeraren korrontea, naiz eta batzutan beharko luken aurpada edo kolpea. Komunitate txiki bat gara, behar deman jarrotea. Gauza txarrak ta gauza honekin badugu gure sortea, baina ez alda seinale ona zuek hemen egotea. Alper alperrik dira guretzat, hainbat eusko barometro, ez goaz korrika gu oinez goaz, zentimetro, zentimetro, batzut kantzauta egongo dira, burrukan dagoeneko. Bilbon ondino gauza pila bat daukagulako lortzeko, baina eskerrak Deustun zaudeten, Bilbon baino asko zobeto. Oiana, Irango emakume bat zara. Estatu batuetara joan zara, aspaldi ikusi ez duzun familia bizitatzera. Aukera hori izan duzu eta aprobetxatzeko asmoz. Trump presidentearen agindua direla eta ez dizute herrialdera sartzen uzten. Ibon moldazaina duzu aurrez aurre. Herrialden artean sortutako guda, ezin daiteke izan inoren onura. Hemendik pasatzea baino ez dut gura, muga zaintzea
pertsona ezin da izan pertsonaren muga. Iranetik onaino egin dozu salto, baina bizatu horrekin etzara pasako. Pertsona ta polizi ere naizelako, ez bakit ondo dauen edo dauen txarto. Aginduak agindu dira niretzako. Erantzun hori dugu oso tipikoa, baina niretzat ez da bape begikoa. Zelako ardura hain kategorikoa, muga izanagaitik kriston neurrikoa. Handiena ez alda psikologikoa. Musulman asko daude mugan izerditzen, eta goitik behera nik ditut begitzen. Atzo ere horrela ni aritu nintzen, beloduna gabiltza hemen persegitzen. Gorrotatzen gaituzte eta enaiz harritzen. Arazo handiarekin ari naiz topatzen, ez da bai da non zaude zu orain kokatzen. Nire aurrera bidea holan oztopatzen, nilangoen kontra zaude gogor borrokatzen. Talare ez aituzte bape gorrotatzen. Ez dakit zer da bilen gaur zure buruan, Trumpen erabakia dugu inguruan. Juez bat ere dabil euki akorduan, atzera bota ezkero espero moduan, ona sartzen utziko dizut nik orduan. Jolasean arituko gara, nor da nor jogoa, bai? Horretarako zuen parte hartzera ere behar dugu, eta beharrezkoa da guztiok, ikusle guztiok, zutitzea. Aukeratua zein dan, mutila edo neska. Neska banak jarteko, benga zaitez presta. Gaztea edo zarra, orain esaiguzu. Ha, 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 ha
Baita bago itxur oso, bera eta oso fin. Arri egin zara eta altxatu behar zara. Zutunik egotiek emontzo ikara. Batzoik altxatu da, haua dugu Carlos. Ez naiz da entzuten, bera, dauen horrein goz. Eka mutil guztiak berriro altzatu. Eta gure lapsuzan ezer ez berketu. Enarezuk apur bat behar duzu afinatu. Bertso eskolakoa da eta kontuten hartu. Bertsolaria eta patxi izangoa. Patxi bat azier jesartzie hoa. Zarra edo gaztea ez dut galdetuko. Eta ean zudeari eingo dotzutuko. Eta dugu emakume edota gizona. Gizona duen are hau galdera ona. Agizon hori zer da guapoa la motza. guapoa esan ezkero hortxe hotza hotza. Beraz guapo guztiak mesedez jesatu. Pista botatzen joango naiz ni oin eberto. Eustuko gizona da hain banidosoa. Deustun ez dut ikusi hau tipo sosoa. Beraz ezaten duzu ez da deustuarra. Ni behintzat ez dut ikusi da nahiko baldara. Eta Mikel aldago niño zutuni. Hombre, nare pistak ondo eman ditudni. Ze kolorekoa da bere kamiseta. Erantzuna niduta hau da azterketa. Baldarra esan duzu daude batzuk. Ondo begitu eta asmauko duzuzu. Eta la horko hori. Oa batzuna. Ederra kompostura eta dauka laguna. Eta bera gaur goizean afeitatu alda. Ez
biok prisaka goizen ibilgara. Venga, guazen zehazten, eskuin edo esker. Eskuinean ez duzuzuk nahi duzun ezer. Beraz da tipo hori dauen atzean. Esango dotzut baietz izenan ostean. Hainbeste luzatzea ere ez da ona. Gorri duna daukagu guapoa gizona. Zeudan eskala mutila. Igual da intergenero joan bere bila. Benga bakar bat dakin orduzu laguna. Ba igual dugu berazuk ez hautzen ez duzuna. Beraz izango du igual kanpotarra. Hau kanpotarrak daude hemen barra barra. Eta lehu sarra egote bastean. Berrogei urten bueltan obe esatea. Baina tartekoak ez dutunik elditu. Bega garriz altxatu ez duzu entenditu. Zer dago aurrealdean, edo erditik ara? Erditik ara dago konturatu zara. Eta zer du ilea luzea la laburra? Erdinkago dau emon behar bozte gurra. Eta kasualitatez zutunik gizonak. Klaro zutunik daude hemengo personak. Eta etorri alda Kanarioz jantzita. Euskal Jimi Hendrix da, zetixer polita. Eta zer dugun eska egota mutila. Jadanik aspertu naiz mutikoen bila. Eskuman ete dago ala ezkerrean. Esango dizut dago gulauran aurrean. Eta ibiliko ala hogei urteetan. Altzatu behar zarete berriz danak bueltan. Zelan dauka ulea kolore, ze koloretakoa du berakilea. Horien noa ezaten ez da gaur bidea. Berak ekarri aldau belarritakorik. Ezkein begiratzeko ez dakoko hori. Ezkerta eskuinez babatzeo aurrean. Erditik aurrerantza esan beharrean. Eta berak aldauka ilea horria. Kolore hori ez du berak ezarria. Fular bat ote dauka lepoaren bueltan. Nik ez diot ikusi hori xebenetan. Eta fularra ez bada igual lepokoa. Disimulatzen dago hau da oztopoa. Nik uste doteko laburuan koletan. Ilea solte dauka guapa dagoeta.
Eta neska hori zer da rubia la morena. Hori ze izango da pistetan azkena. Eta antiojoak igual aurpegian dauzka. Antiojoek ez dute orain arrakazta. Igual ez aurpegian baia bai buruan. Nik dakidala ez ez talde inguruan. Tiro pitxon lez nora behar duzu tiratu. Ezkerta eskuara behar begiratu. Venga rubia o morea, zer dugu oiana. Joan beharko gara pizkana, pizkana. Kamiseta baltza dut aigu eta igual la magi. Eta magi da igual. Ez darri egina zara orain formal, formal. Bueno, utziko dizut zuri erabakitzen. Galdera oso ona ez zaitiru ditzen. Kamisa o kamiseta soñan zer darama. Ez da kamiseta bat. Neskonek daukana. Ta barriro baldera badu lepokorik. Ez diot nik ikusten orain olakorik. Bueno, gerrez banago izango da bera. Rubia dela orain noa ezatea. Deustuko matxintxu euskaltegiko irakaslea zara. Nolakoa dira atzeko hiru ikasle horiek? Ana beti ibiltzen zaigu, pikara edo pikaro, beti klasean erdigunea, berak izan nahi du klaro. Galdera egin ta eskibatzen du, horreta seguru nago. Eta klasea luzatu oidit, eta klasea luzatu oidit, espero baino gehiago. Arrazoi duzu horri biltzen naiz, euskaltegian pikaro. Beti galdetzen ta erantzuten, ez da izaten arraro. Klasea ere luzatu oi dut, horrelakoetan klaro. Ze kulpa daukat baldin badakit, ze kulpa daukat baldin badakit, maizuak baino gehiago. Mikel aurrean sarri izaten dut, eta klasean zer gerta. Mutil formala dirudien arren, beti egiten du buelta. Medizinako ikaslea da, badauka bere oreka. Baina klaseak amaitu eta bukatzen dugu poteka. Baina klaseak amaitu eta bukatzen dugu poteka.
Nik medikuntzan ikasten badut, orduta esfortzutan asko, baina la ere zure klasetan pasatzen dudanez txarto. Mozkortu eta, mozkortu eta, gauak ere akabo bako, modu oberik aldago maizu, aditzak praktikatzeko, modu oberik aldago maizu, aditzak praktikatzeko. Enarek ere nire gelara, aurtengoan eindu salto, hor dabil bere aditztanekin bera ikasten asako. Nire batuaz ni moldatzen naiz, besterik ez dut nahi alto, nahiko arraro hitz egiten du artiako abalako. Nahiko arraro hitz egiten du artiako abalako. Artiarra nazta ikusten da, ze artiarra naz berez. Bai atrabarik ez dut jarriko, ibo zure klasin ez. Bai aholan berbaitzen telako, klasetik bota mesez. Zure klasin ostin batu beraz berbaingo dotainerrez. Zure klasin ostin batu beraz berbaingo dotainerrez. Igarleak zaete, hauek nola ibiliko iren jaietan, bihartik aurrera. Aportxo bat ezagutu dituzue, bai? Aurrera begira tu eta ze tropela, eta ze tropela. Bateri baino gehioi jarrita txapela. Juergista asko daude begitu zorrela. Eta aurreko hori estonu erbela. Danon pentsatzen duten gazteak direla. Danu pentsatzen duten gazteak direla. Ta domeka goizean, ean hola dauden, ean hola dauden. Igual topauko duzu zu portalen baten. Ia nola dauzen eurek ta guzelan gauden. Igual ambulatorio zarrerara joaten. Topauko dugu elkar ospitale baten. Topauko dugu elkar ospitale baten. Umek ere teuke, noski jaian txanda, noski jaian txanda. Ta irrien lagunekin igual beparranda. Ez dira ainungeak egia esan da. Kasketako kakola bakarrik edan da. Zelako zubidoia azpitozak janda. Zelako zubidoia azpitozak janda. Zarrak ordu batetan danak duaz etxera, danak duaz etxera. Zelan joango diren esen antzera. Eta gero eguerdian paella jatera. Ostirales urten da domeka zatera.
Baia eixu ejuerra izan da aukera. Baia eixu ejuerra izan da aukera. Eta erdi gazteak ez daude eroso, ez daude eroso. Hemen ikusten dituz zardiren mila otxo. Baina guapoak dira, nahiko kurioso. Eta biku batez jartzen dizmeloso. Baietz asko kamaitu, erdi azpitoso. Baietz asko kamaitu, erdi azpitoso. Ta eurentzako goian jarri dugu txosna, jarri dugu txosna. Azpito zera gora oso leku ona. Han ara urbilduko dira Andresen gizona. Ta domekako ajea ez da izango broma. Lehendantzan ikusi otez pare bat aitona. Lehendantzan ikusi otez pare bat aitona. Ezetz hemengo asko zuk juergan ikusi, zuk juergan ikusi. Eta ni juengo naz ikusi ta iesi. Hor Jose izango da juergako nagusi. Ta hemengo irurak ikusi makusi. Guardia zarreko asko ta zibarri gutxi. Guardia zarreko asko ta zibarri gutxi. Eta zarrentza da urben murtxapelketa, ben murtxapelketa. Olakak antolatu behar dira tarteka. Musean jolasten da paella erreta. Han ere gintonikak egoten dira eta. Tabanera alkoholez gorarte betetan. Tabanera alkoholez gorarte betetan. Muztxapelketa haze. Kontu tipikoa, kontu tipikoa. Eta izango naiz behintzat nahiko kritikoa. Gizonak doazela hori topikoa. Egin behar da dalako hori betikoa. Ta askoren hor dago metaforikoa. Ta askoren hor dago metaforikoa. Oin eserita eta gauean lurrean, gauean lurrean. Hori egiten aldute, bai zure aurrean. Oera sartzen dira, eltzera, eltzean, sartzean, eltzean. Olan ibiltzen dira, tarte laburrean. Tagero laurok beti, ork ospitalean. Tagero laurok beti, ork ospitalean. Tabernak dauz bete eta beti parez pare, beti parez pare. Eta tardean beti dauen esenaren. Ezen ezer egingo sargazterik gaben. Guere baudenez jaierriko jen alde. Ta Euskal Jimi Hendrix entzulerik gabe. Ta Euskal Jimi Hendrix entzulerik gabe. Itxi beharko guz ja Romak aparte, ja Romak aparte. Ze jente honek ja ez gaitu lar maite. Hemen formalta juergan mila zumbakate. Zabalik untxi dugu zemen hain batate. Bueno benga, bueno ikusko gara txosnagun erarte.
otxandion hasiko da, 30ean, eta Iruñean bukatuko da, apirilaren 9ean. Eta badakizue, parte hartu helburuak merezi du. Bueno, bertzolarien azken aurrak. Mila esker benetan, entzule kutuna, ai bihar aujetekin pasatu eguna. Gustora egin dugu bertxosko jarduna, hauze baitzen gaurkoan espero genduna. Bizi-bizi dago Bilbo euskalduna, bizi-bizi dago Bilbo euskalduna. Hore bada zuek biokin gaurkon kantatu izana, naiz rimatzeko eduki dudan saio hontan nahiko lana. Ikusi doguz uletxu eta nahiko kalba eta kana, eskerrik asko etortzearen ta bihotzez musu bana. Bilbo eta euskera doguz parez pare, espala hiri erreza, ez da nobetade. Nahiko ez da izatea, euskararen alde. Uste bako arnaskune, gehiago badaude. Egin daigun bildurta komplejuri gabe. Laurogu pozik etor gara deustuara, ta eindogunez barre edotal gara. Ganera pasadoguz mugata ikara, naizta gure honen estan izan behar bada. Euskera bizotzetik agoratara, txandala gasoinien alkartuko gara. Eta biten, azkaren gugut egiten, saiak ere indugu eurekin batera, etxosnagunean.